Gaur usadioari jarraitu Santa Ageda bezpera ospatu da. Azken urteetan batzutan eguraldiak lagun izan digunean herrian eginda buelta bat eta herrian abestu da, plaza desberdinetan. Eguraldiak lagundu ez duenean eskolako potxean atarian gurasoi abestu zaie eta hauten biak ezin direnez egin, ikasle txikienei. Baina jarraitu dugu behintzat lanean. Hauten dan egoera izan da, ikastetxeko ikasle zahenak, ikasle gazteinei abestu dizkiete koplak eta gurasoi bideo bidez helaraziko zaizkie. Azkenean, euskal kulturako egun berezi bada Santa Ageda bezpera eta urtero bezala eskolan landu da. Umei gustoko duten jarduera dela, jarduera ezberdin bada, honek ematen du bidea pixka Santa Agedaren historia ezagutzeko eta euskal kulturan pixkat murgiltzeko.